ematen nahi duzuz. Goiko osoko bilkurako deialdia dago ez. Eta hartzeko eta onarketa egingo dugu lehenengo urtarrileko pleno. Anteko bat onartzea, ezer bada bataren inguruan. Ikusi dut, ez dakit, baina aktan laugarren puntuan eskaerak eta galderakeen hor esaten dau, alkateak dio dekogula pendiente aurrekontuetan zerrenda bat egitea, inbertsioena, 15.000 € inguruko kopurua duena. Uste dut hor utz bat falta dela, 150.000 € eza. Baina ez dira 50.000 €, hori ere aldatu da. Bueno, esaten dau inguruko kopurua, dino... Bere garaian, berba egin zen. Amagos, desde luego, es... Eskarak eta galderak egin zuen zen antza? Bai, laugarren puntua. Así queda. Bai, así queda. 15.000 € inbertsioetarako, hori ez dago. Hori zuzenduko, hori zuzenduko berriro jongo nazintzuketara. Niot, igual esan alda hori, entzungo dut abertze tibra esan zen, orain ez nago guratzen, baina igual... Ez dakit, ez, segurazki nire akatza izan da, baina beste bate 15.000 esan badu nik hori ikusiko, gurrengo plenan berriko dugu. Pero igual alkatea erratu lehike esan zauenan, ez dakit. Jo joko literal ez dakit, ikusiko. Aztertuko eta, Bueno, dekretuak, hau gehiago hartzen inguruan, dekretuak ezer ikusi duzue ez dana edo zeuze, aklara alda dugu. Beste barik, hirugarren puntura pasako da. Honde, 97ko zenbakidun, 2022ko dekretuaren berrikustera, ez da? Eta berron de larroi da. Horren dekretu bien berrikustera. Hau azaldu duzu idazkaria. Bai, hau abenduko komisioan esan eban moduen, hauek diez, horre Lagateazpil dauden zelainaren inguruan erretan, dauden lursaien berteletikak eskatu zuen, badakiz eta eskabetzak egon direla eta hori, berteletikak eskatu zuen udalaren titulartasuneko diren lursai horiek eskuragarri egitea beste herritarekin egindan ez prozesu antzekoa, baina aurretiazko prozesu batean eskuragarri egitea gero deskabetzak jaso direnean orduen sinaketak eta titulartasunaren egoera hori egiaztatzeko eta zuzentzeko ez. Orduan komitzinean esan egan moduen, nik pentsatzen egan honek lursai horiek izaera pribatua zaukatea, zirela Afrika akustika pribatuak. Baina 1988an, hemen onartu zen udal inventarioan, ez bakarri futbol zelaia, baizik eta gainontzeko eta aldameneko lursai guzti horiek izendatzen ditu udal inventarioak zerbitzu erabilera titulartasun publikoko eta erabilera publikoko lursai moduan. O bienes de uso público, de titularidad municipal y bienes de uso público. Orduan, nik hasikeran egin nuen prozedura alokairuarena, alokairu de ley de patrimonio de administraciones públicas, arrendamenduaren dekretu horiek ezin direz uso publikoko lursai batzuen inguruan egin. Horiek konzesion administratiba baten bitartez egin barri ez. Azken finean, efektuak berberak izango direz, baina prozedura ezberdina da. Eta orduen
hori jakinda, batez ere desjabetza egunean, zazpi bat egun izan ziren desjabetza horienak, espropiazio egunetan hori egiaztatuta, orduan nik hasi dut errebizio prozesu hori, komisiotik pasatu genuenean abenduan, eta horrenik dugu pleno ordinarioa, eta prozesua da, ontxe prozesua behirukuzten prozesua guaztea, eta onartzen bada, Eusko Jaurlaritzako Komisio Juridika Asesorara bidaliko da, eurak informatiko dabe, eta eurak esango dabe, nulak diren, edo estera zorrotzagiak izan garen, eta anulazio baten bitartez, dekretu baten bitartez, anulatu aldetezken, hori eurak esango da. Baina, nik gadazkoa da, ekarri gotona plenora, diktaminatu genuena, eta diktamena egin genuen, ere garaian, abenduan, eta emaitza izan zen aldeko botoa GTI 2, eta EAJ-koak 4 baita ere, eta abstentzioa 2 bitu. Orduan, diktamena dinon moduan, proposamen berbera egintzen da mai honetan, hau da, bi dekretu hauen berrikuspen egiteko, hasierakoz, prozedura hastea udal batzordean, bale? Orduan bozkatzen duzun, ez? Bai. Ja, zuzentzen badugu, Kojuak izango du, revisión de habilidad de los derechos, simplemente interpretativa. Bueno, ikusiko dago ez esaten, no? A ver, haunan bozkatzen dugu? Ez. Bilduak ez, bat. Gendikoak? Bai. Eta EAJ-koak? Bai. Bai. Eta EAJ. Orduan dinodan moduan, kojuara bidaliko dut, Eusko Jaurlaritzara. Eta eurak txostenengo dabe eta esan da. Eta anulatu behar dien dekretu bidez, edo plenotik pasar behar dan horrengo akordioa dira. Bueno, euskararen erabileraren plana gauza antzekoa, errakuntza bat egin zen, eta plan estrategikoan zuzenketa da egin behar duguna, akatsa bat izan dugu, eta baita ere pleno errotua onartzeko zuzenketa. Eta zeigarren horialdean, daura hori. Diktamena egon zen, eta hau batez onartu zen diktamena. Hau bat dizu UEMako teknikariak ugartarazi digula akatsa honetan baita ere, eta zuzenketa eskatu dira. Eta orduan, proposamen berbera da. Hemen udalbatzak 26. Orrialdeko taula hori aldatu, UEMako teknikariak dinemo da, bale? Orduan, gozatzen dugu? Bai. Jaki? Eta zu? Bai. Orduan txertatzen da, UEMatik bidali duten taula hori, eta txertatzen da onartu genuen Euskalik. Gatikako udaliko Euskalaren erabilaren transportea. Bueno, bosgarruna, eskaerak eta galderak. Urgentzia zintzen. Urgentzia aurrekontua. Lehenengo urgentzia tratatu. Bai, urgentzia sartzeko puntu honetan. Hala, bildu? Bildu baitu? Itxon jetikoak? Eta erakotak? Urgentziaz? Orduan sartzen dira udal aurrekontuak, eta hor diktamen bat egon da, lehen egin dugun 2025ko udal aurrekontuak, inbertsioen taula, langileen zerrenda, udal aurrekontuaren exekuzio araudia, eta gainontzeko agiak, idazkariaren txortenagaz, eta, bueno, udal aurrekontuari orokorrean dituen anexo eta argazki guztiak dena batera bozkatzen da. Orduan, diktamena eduki dugu, dena horretik egin den komisioan, eta diktamenaren emaitza izan da kontrako botoa bilduko zinegotzia, eta alde bozkatu dabe
GTIko 3 kideak eta EAJko 4 kideak. Orduan, akordio proposamena da, udal aurrekontu 2025ko udal aurrekontu hau hasierako zona. Vale? Vale. Bai. Orduan, boskatzen dugu, bildukoak. Ez. Bildubi ez, GTI. Bai. GTI 3 bai. Eta EAJ? Gu abstenituko gara eta arrazoitu gura dugu gure abstentzioa. Lagu abstentzioa. Orduen, 2 kontran eta 3 alde, lagu abstentzioagaz, GTIren aldeko botoagaz eta EAJaren abstentzioagaz eta Bilduren kontrako 2 botoagaz, baina 3 botoagaz GTIko eragindanaz, onartzen da udal aurrekontua, 2025. Dizue udal aurrekontuak ez duela gehiengo absolutorik. Orduan 3 alde eta 2 kontra eta lagu abstentzio. Venga, listo. Arrazoitu gura nuke gure abstentzioa eta, bueno, EAJ-PNV-k alkateari esan egiten zen moduen bera gazton ditzezenean ez dotzo gatikaren garapenari ezetza emongo eta hori argi utzi gura dugu, ez? Baina hori bai, udal gobernu taldeak aurkeztutako proposamenean behin baino gehiagotan komenta izan duguna, mundiarekiko lotura gaur egun existitzen da espaloi bat, oinezko espaloi bat. Eta, bueno, alde batetik badabe, existitzen da espaloi bat. Orduan, begara oinezko ibilbidea egiteko, ordea ez dago ezer. Ez dago ezer, eta badakigu, eta Ugarte Gorordo eta liberotako auzotarrek aurkeztutako eskaerari bide emotea ikusten genuen lehentasun handiagoa. Horrek ez da gure esan bestea soberan dagoela, dana berdogu, baina, bueno, herritarren eskaera bat egoan eta, bueno, gutzako horreri lehentasuna emango izango nintzen. Baita bai, Bizkaiko Foru Aldundiak €1 baino gehiagotan proiektu bat egiteko prest dagoela ikusita berton eta errepide horri behar dan moduko ziurtasun neurriak jarri, bertan bide gainean bizi direzen herritarrei, eta inbestetan esan dauden moduen. Hori alde batetik, eta gero medikoaren etxearen gainean bere bai komentau genduna, Mikel, guk ondo ikusten dugu proiektua, guk proposatutako proiektua ere bada, horretan uste dut danok ados gauzela, baina aurrekontuetan €80.000 bueltako proposamen bat egiten da, ez? Eta, bueno, ez da emon ejekuzioa zer nolako fasetan egingo dan, ez da zehaztu hori. Orduan, herri guztiak erabiltzen dugun zerbitzu bat da, eta, bueno, kantitate horrekin proiektuaren arabera ez dago hasteko ere dirurik, oso diru bitxi da. Egie da, komentau zendula, aurrerago partidak sartzen joan aldibezela, ez? Baina, naiz eta Gatikako udalak badauka proiektu horren aurra egiteko diru nahikoa, zeudarak badako diru nahikoa, gure proposamena zen, aurre eskolarekin egin zan moduan bere egunean, mailegu bat eskatu, udalak gaur egun ez dagoelako zorrik, hori ja heldu zan, eta dagoen diruarekin herriarentzako beste proiektu batzuekin aurrera egitea, ez? Besteak beste, oinarrizko zerbitzuak direzen gauzak argiztegi publikoa kompleta, ez dauzen auzoetan, hainbestetan komenta izen dugu zen saneamentuek, egi da hori batute dauela, baina, asfaltaduek eta, eskatzen direzen gauzak, ez? Eta hori da, apurbet gure aldetik, zau bezberbain gendu, eta, hemen bere komenta izen gure dugu. Ez dugu gure herriaren desarrollo edo garapena lotuko, abstentzioagaz aurrera egiteko modu edau, eta hori da gure iritzia. Eskerrik asko, nintzen, ezarpela gaitz.
nuke gure boskaren azapenez, naiz eta lehen zehozera aurreratu dugun. Bueno, guk hainbat zalantza dekogu zonen inguruan, eta medikoan etxearen hasita, oraindik proiektua hemen boskatu gabe eta diru partia bat, onintzek esan duen bezala, nahikoa ez da, jakin gabe zertan gastatuko den. Supuestamente urte honetan aurreikusita dagoen diru partida hori. Baina hala eta guztiz ere, bidea eman zaio aurrekontu hauei. Eta gero, zenbait zalantza. Zer gertatzen da, pasadan aurrekontuetan adostu genuen konpostajerako gunearen proiektuarekin. Hemen aurrekontu hauetan ez da ikamenik bere garaian, baiezkoa eman zitzaionean, hori, orduan, eta horrela beste eta hainbat apalekin. Hemen 1000 euroko igoera ematen zaio baserri elkarteari eta ulertzen du bere egin itzen dela, behar horren inguruan. Porque 7.000 eurotik 8.000 euroko igoera izan du. Ulertzen du bere egin itzen dela, porque claro, diru laguntza nominala da, izan nahi dut. Bereek ez dute zer justifikatu behar, diru laguntza hori jasotzeko. Bai, beraiek... Hemen adostu dana orain da... Probatako elkartea. Hemen orain adostu dana, 8.000 euro elkarte horentzako da. Orain, ez dakit zerbait, eta oinarritzen da 1.000 euroko igoera. Eta beste horren beste, ulertzen dugu interkonexioa dela, hemen agertzen da beste partia bat ere, nominala dana, ayuda a las asociaciones... Hori izango da futbola, seguro. Ez, asociación medioambiental. 11.000 eurotik, da interkonexioa pasan duten jaso zuen agitzi gora bera, orain honetan 15.000 egotzen da. Eta nire aldira da, 4.000 euro horiek horren igoeraren interkonexio plataformarekin adostutako igoera bada, 4.000 euro dira. Beste alde batetik, eta hemen aipatu izan da legintzaldia urtean zehar, zelan egon da elkarteentzako diru murrizketa bat, eta hemen ez da jasotzen aurreko urteetan egondan diru laguntzaren berreskurapenik elkarteentzako. Eta aldiz hor dago, adibide bezala, 5.000 euroko igoera bat, bi elkarteentzako, eta hortik dator pixka bat gure lanketaren behar hori, eta sukalde lana egitearen behar. Eta horrela, hainbat eta hainbat partidatan bezala. Hemen Agenda 2030 dira 17 egitasmo, tartean elikadura sartzen dana, gailu elektronikoak, berdintasuna, eta horretan egondan gastua ere, izan da, erdia ditzi gora bera, 30.000 euroko aurreikuspena zegoen eta 18.000 gastatu dira. Eta de facto, 20.000 euroko aurrekontua partida jarrita dago, 30.000-tik 20.000-ra. Hor bago plangintzaren bat murrizketa nork erabaki du hori, horrela egotea. Eta berriro aipatzen dugu, hemen falta da argi eta garbi sukalde lana. Porque hemen agertzen da nekazaritza, hemen agertzen da klima aldaketa, energia berriztagarriak, 30.000 euroko partidatik 18.000 euro baino ez dira gastatu. Orduan, uste dugu, galdera gehiegi erantzun gabe aurrekontua bere horretan aurrera ateratzeko. Ez tegote zer esateko, komisioetan tratatu dugu, teknikariak azaldu dabe aldana, eta orain ez duzu. Hau ez da tratatu. Komisioetan kopuruak osotasunera. Ez da azaldu zergatik aurrekoan eskolan, aurreko urtean 50.000 aurreikusten ziren horretarako, eta oraingoan 23.000 besterik ez diren jasotzen. Hori zer da, lanak egin direlako eta egin beharreko guzti egin delako, eta egin gutxiago behar dela, edo zer gara eta hartu dela batzuek. 50.000 eurotik aurreko urtean orain 23.000. Horren azalpenik ez egon. Ez, horren azalpenik ez egon. Eta hor, lagin baino ez da, lagin bada, baina hor, ematen du... Liber ez dugu. Horregatik falta da... Gui bili gara lanetan egiten, urriaren 29ko likidazioari begiratuta, eta holako aurreikuspen bat egin da. Likidaziotik orain aurrekontuak jasotzen duen partida beretaz aurrekontuak jasotzen dituen dirua kontuan izan da 78.000 euroko
deitu diezaiogun pusketa edo goranzko aurreikuspena dagoela. Beste adibide bat, behitu, hemen gainean egon da gazteen jarrera eta 2008 urtean 10.000 euroko partida bat egon da gazteentzat bideratuta. Gastatu da urriaren 24an, hori dira pasabizki duten datua, 0 euro. 0 euro. Eta partida hori de facto, orain 10.000-tik 5.000 eurora pasatu da. Hori da, momentu honetan hemen aurrera atera diren aurrekontuen beste irakurketa bat. Argi eta garbi da dokumento bat, aurrera atera bat dana, honintzesera esan duzuzuk, EAJ ez dela jarriko garapenaren kontra, nik ez dakit garapena non ikusten den aurrekontu hauetan, ez dakit garapena non ikusten den aurrekontu honetan. Inbertsioetan bada, non egin behar den medikoaren etxean obra, jakin gabe ze obra egin behar den, ez da ze proiektuetan oinarrituko den, porque hemen ikusi gauza bakarra dira plano batzuk, ulertzen dut hori plenoan eta danon artean adostu beharreko zerbait dana, gobernu taldea minorian egon da. Orduan, ez dakit garapena non da hori. Egia zan, gazteentzako diru murrizketa badago. 2030 agendarako diru murrizketa badago. Berdintasunerako ere ez da gastatu aurreikusita zegoen partida. Violentzia matxistarako bai egondan partida aurreikusita, ez da euro bat ere gastatu 2024an zehar. Honen garapenaren aldeko apostua aurrekontu hauek ez dut egiten inondik inora. Hombre, claro, EH Bilduren iztenan hitz egiten dugu, noski? Eta EH Bildu eta EAJaren iritziak eta garapenak... Proiektuak guztiz ezberdinak, guztiz ados. Bai. Eta alkatea hori da, Mikel da, eta, bueno, zu garengan konfiantza guztia jarri dozue, eta gure esan, garapena, gatikarentzat egiten den guztia, uste dut bai badala. Egin lehikela askoz gehiago, klaro, egin lehikela, eta esan dugu. Baina, egiten bada, aksesibilidadea, egiten badira, ez gauza batzuk bitzinez zerbait da. Baina, argi da, bakoitzak gaude ikuspuntuareko. Argi eta garbi, eta bakoitzareko bere proiektuaren eta horregatik egiten dugu apustua gazteentzako, ingurumena, berdintasuna, agenda 2030. Beste okera ez dugu, egin. Ados, baina horrek guztiz ados na. Zue daukazue zuen proiektu batik garako eta gure. Bueno, beste barik... Eskarak eta galderak. Bai, horretan gauz. Joder. Hogei kontaren dira, eskarak eta galderak, ez? Parako zu ezauek zauzen ezuzko Eskarak eta galderak. Ni bai gure dote komentaba Gatikako eskolan egiten ari dirzen obran ziurtasunaren inguruan, ez? Umeak andamietatik dabiz kolazean. Hainbat obra material apurtuta eta, kristonak agertu direz. Orduan, apurbetak itearen. Honen gainean, ez dakit nor egingo dan, honen materialak eta guzti hau, ez dakit. Eta aurrerantzean, hauek ekilitzeko edo zer egin gehinken, ez? Zer nolako neurriak hartu lehikezen. Ja oso... Amar urtena du zorra daukaguan, zu gozaren gu gauzaren, beste gondirenen. Ez dakit baina, Zu gareko zuen zeileken zauzaren eta gara unarten hartu eta ugeneroan, gu? Zu badako zuen gobernu talde modueran, idearik, eta ostantzean pentsa berko dugu. Kometa du komisioetan, hainbat ez da gauzak apurtu. Oingoak izen direz komisio, ostean nintzezke oso gelizen. Azte guztiako bideok eta argazki podan nazten dugi, beste hainbete dimondu eta zein leken, ez da zein leken kamarekin mini, polizikin mini, denuntzia zer, ez da arriskuen, kristona da. Zauze pasko dagoen emate, orduan burua gara du, ez du zeriko, ez da zein leken. Ez da zein leken. Igual zuok bidea emateko zuen eta eskura garri da gurentzat. Meren da dirutzen. Aztero. Gauza bat, aztero. Bai. Mesan ez baino horbizioa, eta mesan igual. Mesako batea, huesteen, zein leken, ez da. Baina egidan oso da, kristo. Egon zan planteamentu bat zaina, koordinazio, seguridade koordinazioko batzarrotan tratazan, beste alkate batzun horretan gure aukiedo esan, zeran gauzek aportu dena eta mobiliade publiko aportu dena, ez da meko gauza hori, da orokorrean herri guztietan.
eta plantea ziren kamaran zera trafikoko kamaran bagarrik egiten ginean dira. Disimulogaz badana ikusten da, ez baina. Orduan, horren despliege egiteko arduratuko zirela edo pentsako dela, baina agia perfecto. Baina trafikuna da bakarrik esan dut, Ez que trafikunen disimuluaz, baiz, kamara gaur giro desberdinak egiten den, eta, beste gauzatzutako erabiltzen direla, baina, gutxienez kontrolateko jakiteko nondik datozen horrek astakerik, adin bat dago, Herri bakare, txika bakare, eta gau, izan ginen gazteak ere, Guri asko zaigu gauza komentatzea, eta Idearan bat badeguzue, badeko ziruzia eskolarekin eta baita aurrekontuekin ere. Galdera da ja jaso dan eskolatik egiten den eskaria. Patioa berregituratu, nik beste modu batean patioa jarri eta egiten dituzten zenbait eskaerak. Eta jaso bada ja hori islatuta dagoen gaur aurrera atera diren aurrekontuetan. ez dugu eta horren nire zenteraz, Torri bat da, zu ez edo... Eskatu zuten proiektu bat aurrera antzera, igual jara torri urterako da, zeauten bazeuden ja obra batzuk ja adostuta, eta orduan badago proiektu bat hori egiteko patio ez dakizela ditzen zen zuek ulertu zu horreto, eta patio hori egiteko bai eskatu ziguten gabuela baino horretik ere bi gela eta sarrera zuriz margosteko, ze hori ere proiektuaren barruan dagoela, hori egin dugu oporretan, eta ez dakit datorren urtean patioa grabaketak egiteko Kontua da, gure aurrekontu daukaten urte naturala ez da gauzabek ikasturtearekin bat egin. Gauza horiek udan egin behar badira, aurrekontu hauetan izan egon behar izan. Ez dago. Ez dut uste dagoela, Ez dut uste, hori beste pasan urtekoan sartuta dago, zen modifikazio bat egin genuen, Beste obra bat da. Urten bere, zein gaude, ezer interesante badago, onartuko dugu. Bai, hori bere ez da behin proiektua, Beraiek esan zuten, ideia bat daukie, egon ginen gehiagokortaz. Eta esan ziguten hori, badaukatela ikastetxeari planteatzeko proiektu bat egiteko aldaketa hori, baina egon dino ez direla hasi. Bai, Jonen aita eta Miren eta haiekin egon ginen batzartuetan. Hortuarena bai, eginda. Eta Margoarena. Horregaran ez dakitu zandirik egin den, baina... Ez, ondino ez bakarri landatu egin bete. Haina gotzane prestatu ziren zati bat, Marin eta Gotzonen artean adostu zuten. Beste bai. Ametuko dugu itxon, ametuko dugu kamera, eta